Gabon besarkada bana, luzatuaz zuen gana, nabarnistikan saio eder bat egitea plana. Oraina ta iragana, ta gerora izan nahi dana, denak ustartuz ikus dezagun, erakusteko daukana. Denak ustartuz ikus dezagun, erakusteko daukana. Egunon Nabarniz! Egunon Euskal Herria! Venga, pagadi! Gara! Eguzki jatea data! Baina, ze! Venga, gora! Ze energia jartzeko goizio, neska? Karna sartu! Zemoz? Ondo, gaizki noin dut. Gaizki nikin delo, zurekin. Zati. Jo, Zurrunka, hori naturala da, Zarkituta zaude. Bai, ez, zarkituta ez, tabikia okartuta dakat. Ba hori opera oitea. Tabikia operatzeko denboik ez dagandik, hombre, favorez. Indizutena da buelta eman. Hola, Sanjako ezela. Sanjako ezela, ez da lehenko alik izango, ez? Ez, Ez, oire pasatzen. askotan gertatzen. Ba, gehiagi, gauzoneako. Miren, gauza bat, hola, inguruk eta oso politia dira, berdek eta basarrik eta mendik, baina, honean, zer tetorria hemengo, zer da, zer da, obretan eo, zer da? Nabarnizeko Arriola Mendilan. Arriola Mendilan. Arriola Mendilan. Bueno. Eta hau da Maruelezako Kastroa. Maruelezako Kastroa. Alaxe da. Nabarnizen. Nabarnizen. Toki historiko, izango orduan? Historikoa. Eta gu mentxelotan. A ber, eta nuna ezu ba? Leku politiak ez to? Hemen lokatza eta harria eta ni, bizkarretik zizko inda Baina, usted, gutxo gara bera zure garaikoa dela. Urdinarokoa da. Joder, ya estamos, Digoin be, señor mayor esan benitu eman berkot, ez da? Bueno, pizka batzea. Hala bezure edeko jende asko zautzet, lagunak. Bai? Inserzuan ez autu nitun. Txiste bat beste batzetik, Bat beste batzetik. Azkar, harrapatzen jozu mekanika, Joder, Inserzuan ibiltzen naiz. Lanian? 5 urte, animadora. Animadora? Animadora bat ez egiten du. Zengo ba, animau. Animau? Eta Claro. nola animatzen da inserzuako jendia? Animau nahi alezu. Musika, maestro! Ritmo hartu. Guain, 3, 2, 1, aurrea. ¿Quién será la que me quiera? Hori da. Bestaldea. Eskubira. ¿Quién será la que me Bueno, Animatzea, pizkat aldre bezaizea. Bai, goizinan. Goizinan, Gaudian ez dakit, baina, bueno. Oain berriz. si la podré encontrar? Txa-txa-txa bada, hau? Txa, hola. Txa-txa-txa. Txa. Yo no sé si Zenbat urte, niorekin dantzikin. Hoi da. Jesús. Venga, déjate llevar, pagadi. Oso ondo. Izu, oso ondo animatu gara pixka bat, Nabarnizen nola jun behar dugu? Nola jongo, oinez? Oinez, eta gero bueltatu, Autostopian? autostop. Oini baino zarrago da, Bueno, hortxortxo. Inintertzen autostopen. Ez, amak ez zituzten. Aizte hartzen zuzten. Beak itezun, baina. Beak itezun, baina, karo. Beak inai, baina, besti. Gabon Nabarniz! Ongi etorri zuen herrira. Bueno, kontetua gode, hemen Gaur, ni etorri naiz, konsejo batzukin. Konsejuk zartarako? Loiteko? Ez aldezu lorik egin. 0. Ez errez. Zergatik? Eman diazu kontzertua. Kontzertua nola? Bueno, zurrunga. Zurrunga? Erlakizu zertzean. Ze? Dobli zurrunk estereo. Hala da. Ez bate loikin. Esageratu samarrazea, baina, bueno, ze kontseju dio egin, Kontseju. Ondo Lelena. zait. Pintza bat. Hau, zertako, erropa zabaltzeko? Bai. Sudurrian jartzeko. Zudurrien jartzeko? Holaxe, a Hola, ver. hola. Holaxe. Primeran. Ta guain gau oso gara, mera. Bueno, vale. Lo inberdezu. Vale, lo. Ta ze gehiago? Ta horrek ez bau funtzionatzen, Ta ze gehiago? hauxe. Hau zer da?
Hori da, spray. Spray, hola. Jurian emateko. Jurian emateko, a ber. Favorez, konportu. Es que está gertzen. Barkatu, konportu zaite favorez, Vale. Jendian aurrian gaudeta. Vale. Bueno, prez gaude Nabarniz hobeto ezagutzeko. Ez dakipanik. Gabon, Nabarniz! Gabon! Gabon, segi. Kaixo? Hola. Zemoz? Amen, ondo. Bai, ikuste zaitut, hartazio jakin ondo. Bai. Atzambarra mozten, atzoskola mozten. Atzambarra mozten. Bai, atzoskola. Urbildu nahi dut, baina pixkat bildurra mateit. Tranquil etorri, tranquil. Amen, txikotaz. Bai, seguruan no. Bai, seguro. Tranquil, Vale. tranquil etorri. Bueno, bimuxu. Bai, Ni miren, zu? Bai, Sabina. Ni? Sabina. Bai. Hemen gualtzea. Amen, bai. Nabarnizekoa. Oine 55 urte etorni zen, onaixe, eskondute. Orduan gizonak ekarri zintu Gizonak, arnedun hona eta oina mintzen hau. Ze, eseriko algia? Bai, kezarri, tranquil. Venga, mentxe jarriko nahi. Bai. Bero dakazue hemen. Bai, denpora darra gaur. Eta, nola zautu zinaten? Ni esaten nintzen, erremerizan. Erromerixan? Bai. Dantzan? Bai, dantzan. Gernika eta jute ginen da, erremerizera beste herri batzutara be bai. Eta, zeinak ezkauze joan nobilo izateko, zeini? Berak zazten. Bai, zelan egia eskonduko bagara eta bai, itzan, ezon? Bai, hola, nezun segiru betitxe, nau jota. Hori bai, eta eskondu inber? Baina gu eskondu ginen hiru pareja batera. Nola? Bai. Hiru pareja batera? Bai, nire gizona, beren arrebie eta beren arrebia. Arreba bi, hiru. Gizona eta bere bi arrebak? Bai. Danak Elizaberdinean? Danak Elizaberdinean, alkarraz danak. Eta gero eskondu batxuen, lau anaizia gizonanak, lau frailiek, amengotzekuek, lau. Lau anai, frailiak? Franziskanos. Baina. Bai. Eta esan diazu erromerian ezagutu zinatela. Bai. Eta zeinek konkista duzun zein? Dantza zeinek ezkau zeion zeini? Dantzan, beraz betxena, da bestekin danakin leina. Danakin. Danakin. Proin, berda? Bai, hemen errezen etxe gendun plazan. Modernua ez? Izaten guztu modernoa, itxate guztan, nire horrek. Nola da gaurko? Oin gukea, holan. Buru eta, anki eta, porto bier buru be. Bai, Damba. Bai, damba, horrek ez. Hori etzazu. Ze gustatzen ditzen? Pasiun be bai, gora eta bera plazan be. Bai, pasiun. Berton, bai. A ber. Besotik kolpeta, pasiun. Gora eta bera, gora. A ber, erakutsi azu. Bai. A ber. Ba, holantxik, pasiun etxe gendun, holantxik. Hola. Bai, gora eta bera. Vuelta. Gero vuelta, estabe. Vuelta, estabe. Eta agarraua? Agarragoan kolpeta. Holantxik, zer ba? Politxa, Antzineko moduen, da lagune bagara, holan urruntxu. Laguna baldin bagara. Bai, baina gero nobizu bada. Hola, para notar cosas. Claro, hombre, ¿qué pues? Para notar cosas. Hombre, sin escuela, pero tontas no. No, la escuela de la calle teníais. Bai. Eskerrik asko, ni ja konseju hauekin Ikasi oso. ikasiet. Bai. Eta ber, nobilon bat, o zeo. Bai, ikusu zuek onskero, bat bari bibe. Zuen sasoien, da nio kutxon duzen kopena hori zuen sasoien. Zuk uste? Bai, egun batekuek. Egun batekuek. Nere ama beira egongo, eta egun batekuak... Zango du, arepe. Hemen da bilau, zango du. Amape. Claro, bentze. Ama ikasten nahi naiz. Hola. Bai. Egunon. Hola. Egunon. Hau nire lagune da? Nola izan naizu? Rosalina. Rosalina. Bai. Hemen, Sabina eta la Hain Rosalina. eta portute da Rosalina, turroikaten. Turroikaten. Gabonetan. Zer eta uzazu ba? Hortzak apurtu, unako sartzik jaramen da hortzak apurtu. Garbi. Ai, Bai. turron del duro. Ba, duro. Ba, Duro, Gusto itxe, da duro, ¿sa? Duro. Duro como la piedra. Eso. Duro, da esateuna la Rosalía. Ba, la Rosalía. Bueno, ni mire naiz, Rosalina. Hala ba. La Sabina y la Rosalina. Bai, billo. Earki. Gerniken me pintxu janda, kafi hartute. Bila jotizate gara? Bai, beti. Eta gero gimnasia, bekotxe jute gara. Ara nabarzera. Gimnasi jaita dezu. Ba, eso, gimnasia be. Gimnasi joan o... Ba, gimnasio da, hemen be bai. Ekitzen zeu, mitxe be. Hemen? Bai. Hemen itezue gimnasi joan? Ai, etxe urlatzi. Nola itezue hemen gimnasi Billo, joan? garri begire plantaute, leña. Leia. Leña, hemen. Leña. Gora eta bera. Ba, erakutsi azu, dantzan erakutsi nau. Erakutzu. Bai, eta guan gimnasi joan. Hemen txelagako du. Vale, orduan etorri. Gelditzu barik itxo. Nik ez dakit. Lehenengo korri du.
Korridu. Venga, Korridu. seguidu. Beso gora. En marcha, esku golari, mogitu. A tope. Venga. Hau, estiratzeko da. Gero holan. Oi gora. Oin eskubide gora. Bera. Bera. Zuek asko itezue hau, Bai, belauneko holan, zuzen. Atzea. Bai. Beraino. Ui, bani hemen txagatzen naiz. Bueno, aldabenak. Aldabena esaten dugu. Alde bat eta beste. Arra. Bai. Zuzen, gora. Zuzen. Bai, oin beste batie, ustabe. Bat. Bueno. Bost, Bi. Lau. Lau. Eta bost. Bost esaten zeu. Bost. Euk esaten zeu. Bost. Bost. Hau animatzeko itezue. Venga. Oine ingo gue, arrezekin gora eta bera, pesak. Pesak. Bai. Pesaz. Ingo guz, bai. Harrizekin? Harrizekin, bai. Harrizekin. Hemen deko oso arreze, betxuslaku. Aia, preparauta. Bai, preparauta gaz. Zuk hartu nenduzena, gaztenan zarata. Bai, hartu. Bat. Batera. Bi. Ukonduko lan, eskinan. Ah, eskinan, barkau. Bai, lau. Lau. Nik ez detin lau. Bost. Bost. Sei. Opa. Sei. Sei. Bera. Gora. Gora. Ni bera nahi zaila. Bai, bera, arrezekin aldi zara. Bera. Gero ondaketako jateko oinen, biu bierra. Dale! Hala! Ufa, beratu bino ni. Kendu zazu, dana. Indeu, eguneko ejertzizioa? Bai. Eta guain ze? Orain ondaketako txokordu da. Hori beti dako ze. Hau bez, Bai, horrepe jaten dugu, Bai, Urron del duro jateu. Duro, bai, hori esatzen janamen da. Turruta usi dara jan. Dana jan. Dara jan, hortzape, turruiaz. Hortzare tragain altzen. Traga, hortzape. Lur hiliko di. Zer ba? Bera, enetzen irrite, traga guazen. Da oinek juten da hortzak ipintzen da, diru asko bierroi. Bai. Hori presupuesto asko da, Asko da, bai. Hoi jubilazioa altzau bizkue. Ezei da karkote, amaiketako. Venga, segi dakarri. Hemen dakatara, betxu. Hemen dakat, betxu, txorixue, ternile, gaztaie, jogurra beba da, hau. Earkit. Ia. Iar salna hartu ogize. Bai. Ahí ba. Ogila? Bai, erdiko janda, beste itxi, gogorra. Igual esan dezu hobeto jogurra. Hori gero. Jogurra ganetik. Ez, hortzatik esatet. Sin leña. Leña. Leña la comida también. Todo. Earkit. Leña. Hombre, Oso, ba. jaun leña. Ezue, beste gauza bat. Zuek eskurtzioak eta ital dituzue. Bai, jutu gara San Antonio eta... San Antonio ze urkiolakoa? Bai, arrezeri bueltak emon da, etxoguz. Hori, harritai bueltak ematia da. Bai. Hori zertako izatea. Esaten dabe, nahu jutopetako dala beha, gu nahu jutopetako ez dugu motel. Emalen bilako lata, ez du behar nahu jori. Ixo materie, ze pasuzeko bastarriko ixo materi San Antonioz. Hondo orkiolara, San Antonio hori behizentzako txala eskatzen. Nobilua berrian txala. Txala eskatzen behizentzako. Bai. Da, San Antonio bezpelik eutzo, da, emontzo alaba solteri ukuan ezin, da alaba solteri umie eta behizerin txalik ez. San Antonioak ez zion ulertu. Ez zion ulertu. Ta urkiolako kantua baldakizu ezuek. Aize San Antonio urkiolakue, askoren bihotzeko santu egotue, asko egiten deutzo San Antoniori, egun batian juen da bestian etorri. Egun batian juen da bestian etorri. Gero, seguru, ba? Ninguan nago egin batean. Bat, bi, airu. Gogorra jan hori? Salina! Bat, bi, iru, lau, ta, bost! Olaxen abil, harri jakin gora da bera, zuekin egon izanetik. Aber zeu zeiteiten, hola, sasoi horrekin aldatzeko zuen edadea. Baietz, eharki daude bi hauek, Eutxiko aldizkiatzu harriak, mesedez? Bai, karri. Bueno, tori bat. Abi, gauduz, Bai. Eskerrik asko. Sabina, antopatu nun hartazilakin, bere etxeko ataian, lasai. Nik hasieran pentsatu nun, hemengo pelukera zala. Baina ez, gero konturatu nintzen,
bertako bailarina zala, Ba, geroan, etorri zitzaigun, Rosalina. Badago, kantante bat, la Rosalia, la motomami. Ba, hemen, Sabina eta la Rosalina. Nabarnizego, motoa mamak. Eta, bueno, behaiekin dantzain genuen, itzein genuen, janin genuen, gimnasiare indeu. Asko, leña. Zata izan, mire, eman leña, bizitzai leña. Eta betxu, pentsa konsejo bat emango izuetela. Jarri nahi bali mazufina, jun al gimnasio, Sabina eta Rosalina. Eskerrik asko! Nabarniz, 250 biztanle inguru dituen Bizkaiko herria. Busturialdea eskualdean dago, hemen. Nabarniz Gernikako auzo bat izan zen 1987 arte, baina urte horretan independizatu egin zen. Ni hemen nagon bezala, bakarrik independizatuta, Zestoako Rubia bere aldetik joaten danean. Hau da hau, askatasuna. Haze aldapak Nabarnizen, jo. Ojo al Cristo. Iepa! Barkatu, badaka montazia! Ai, ion! Iepa, aprobetxatu ingoet. Iepa, erraki asko. Bueno, iepa, hola bai, Hola badaua aldapak indotzea. Mentxe, la sirenita bezala. Buelta bat deniko. Bueno, egunon! Bai, egunon. Lehenengo gauza, eskarrik asko, igotzeatik. Bai, ondio, eskerrik asko lan ez emoni duko gora gutzu, eta probanta. Ni Mikel, zu? Ni Julen. Julen urtezkotako. Bai. Nabarnizkoa? Bai, nabarztana, bai. Bueno, hemen paisaje politxa da, kasu ez da? Bai. Nabarnizen? Gaur bai, ganaz euskiz edo. Bai, toki ederra, bai. Guai, hemen txen Nabarnizen gaude. Bai. Oida. Nabarzen Elizalde usuen. Elizalde usuan. Bai. Gero bai jurnezko komarkati leharti bain gauzoin. Leharti bain gaude, guain. Bai. Da, oino hona torten badara. Leharti bai? Bai. Oi, leharti bai izan diazu, ez da? Bai. Da, ez esan zu. Da, oino hona torten badara eta urdei bai. Adios. Eta hau zara, urdei bai? Bai. Hemen eutxe bada. Bai. Hemen goitxea duzen urek. Hemen goitxea gorrero beltan eskereta eta doiz errekara, aiustiko errekara. Bai. Doiz leara urek. Leara. Hemen doizenak, doiz omako errekara. Hor kustuzu oma, hor behien. Bai, oma. Hor dana da urdei bai, hor hemengo urek, doiz ara omara. Beraz, hau esan diazu da leharti bai, hemengo zati hau? Bai. Eta hau da, hemen dagoen hau da urdai bai? Bai. Beraz, esan daiteke hementxe bide erdien gaudela pizkat, linea imaginario batian, Greenwicheko meridiano bezala, hau dala leharti bai, hau dala urdai bai. Ezta? Toki estrategikoa. Bai. Oida, pauso txiki bat personalentzat, baina pauso handi bat Euskal Herrian. Eta adibidez zein da desberdintasuna handiena bi ere muena. Bat ez guke dakiuna da zateko basurdana. Basurda gor tranquil loitzen dabe eta lasai oten diz. Hemen urdei baiko reservan. Eurepe jakitzen dabe, zu pasako zakakun gunein dita. Baina handik urteten badabe, bagizu igul batidak egoten diz. Orduan eurepe nerviosu biltzen diz. Bale, beraz, leharti behien pizkat basurdean dabiltza. Bai. Danak urdei behira. Bai, tranquilan. Bai. Epa, hemen xadeuko, animalia lasai. Nire da, leharti behikoa edo? Hori bai, leharti behiko da, hori hango baserri bateko, hemen 2 kilometroko baserri bateko. Bale. Eta beste kuriosidaden bat badago hemen herrian, Nabarnizen? Nabarnizen asko zatuzkoen, Nabarniz nabos iarbiz. Adios, Nabarniz nabos iarbiz. Bai. Ai, adios, nabos iarbiz, naboa arbila, ez da? Bai, hori diferente diz. Arbizi da lagune jaten da bena, eta nabu da ganadu jaten da bena. Adios. Ez duzutzen zen. Ez sekula entzun? Arbizi dintzen neuko berikutzen. Egon aputxo baten. Nabarniz, nabos eta arbiz. Betxu, hemen egozu, ejemplu, hemen. Bai, adios. Hau da arbize. Ez, hau da nabu. Hau da emotezako ganadori. Hau da nabu. Jode, kalabaza baten tamaina daka, ez da? Ez nu sekula honan. Ez nu sekula nabo bat izan eskuten emitxe. Nabarnizeko naboa. Bai, nabazko nabu da. Hau da ganadontzako. Bai, hau ganadontzako. Hau da arbizeko nediz.
kanpotik balbaltzak, da barrutik di suizu betxu. Bai. None doz egor, zineba zu produzik ez, honek. Hau jatea badu? Bai. Hau da, arbitza edo nabito, esan diazu? Bai, hori. Nabito, bueno, bizitzan lehenengo aldiz nabito bat jateri joa. A ber, zemozko daun? Oso gozoa, no? Bai. Hemen txaniak probatzen, nabarnizeko nabitok edo arbitza. Bai. Bega, nabua eta arbitza. Nabu, hemen degozu, nabue, eta arbitze, hoi da. Txarrena da, kozinero asko guzeten dabe laue, erdea esan da nabitos de Nabarniz, kozinero asko guzeten dabe, pon, da, ez da gitzen Nabarniz nundeuen bez. Adios. Bai, guri pasoiakun kuriosea bat, pasoiakun Bilboko jatetxe famoso baten, Eta, kumentzen, hiru mutil nabarnizkok, jesarri maizen kartan da lehidu genuen nabitos de Nabarniz. Koño, geuzaten, nabitos, nonak ete dize, nabitosak ez, fulan onak edo, bengan onak edo, eta hola petzetan da. Komandi hartzen, tozanien, zanetzen da, honek, arbitza, honek nabitos de Nabarniz, nabarnizko diz, bai, kozinerue naparruko da. Adios, pentsatzen, naparruko zinetela. Nabarniz. Izan, jatetxe famoso, bai, Bilboko orduan sasoko jatetxe egon dezen. Bakizu, Nabarniz, Nazarran ez da, Nabarniz Bizkaian dago. Leharti baien eta Urbai baien ondoan, abartean, hoi da. Bueno, eskarrik asko juren, dana esplikatzegatik, eta hemen ustezatu zuen nabitokin, da ni banua, nabu gau hartu eta pizkat pasiatzea. A ber, animaliren bat ikusten da, ematen dioten jateko. Venga, ba. Bale, ondo pasakuna, gero arte. Bai, venga, agur da nori. Joan, nabo askotan hartuta. Julenek emandako nabuekin nabil aste osoan ez dakitala nun utzi. Rosalina eta Sabinak ni baino indar gehiago dakate eta hemen txutziko izuet testigu. Nabuekin bestela ezin den monologoik egin da. Eskarrik asko. Bueno, Julen, eskarrik asko Nabarnizi buruz informazio guztia matagatik. Argi gelditu zait Nabarniz nun dagoen. Lehartibai eta Urdaibaien arteko herri estrategikoa, bai jauna. Zer da Urdaibai? Reserva naturala. Reserva naturala ze basurde guztik ara juten dia. Gaur egun Urdaibairei deitzen diote basurden marinador, denak alea dozelako oporrak pasatzera. Baina gauza importantea, Nabarniz izenaren jatorria nondik datorren. Zen adibidez, Iruña, Ponpaelun, latinetik. Edo Oiartzun, Oiasonobiz, baitere latinetik. Baina Nabarnizek jatorri askoz ere zaharragoa du eta gu arantzadirekin kontaktuan jarri gara eta hementxe aurkikuntza handi bat egin dugu. Ikusi zazuek, orain oso modan dagoena, Irulegiko eskua, ez da? Hau da, eta hortxe mezu izkutu bat dago. Haundiago jarri dezagun mesedez. Pixka bat hemen ez da argi ikusten dagoen jarriko dugu argiarekin pixka bat ondo ikusteko ze jartzen duen Irulegiko eskuaren azpian. Nabuek arbixe. Kristo. Eta bide batez, Julen, misterio handi bat argitu dugu. Irulegiko eskua zertarako da, nabuek jasotzeko. Eta badakizue, nabu handiena hartzen duenak hori da zorioneku. Eskarrik asko. Kaixo! Baina ze martxa da makizu hemen? Ni mire naiz da zu? Ni pieda. Kaixo! Aizu, ze martxa da makizu hemen dantzan, oinez? Ze izan zuten? Zetan gana. Zetan gana? Me dejaste de querer cuando más lo esperaba, cuando más te quería, se te fueron la gana. Oia, gana gitxideko guk. Gana gitxideko guk. Bueno, gana jarrite, ya. Bueno. Pixkanaka. Bai. Claro. Zertzabiltza hemen? Pasiuen. Paseuan? Eta musikakin paseuan? Bai, mania bada. Egunero. Zema kilometro dituzu? 5-6. 5-6 kilometro? Bai. Musikaz? Da, ze entzutezu? Euskadi Gaztea. Euskadi Gaztea? Bai. Goizetako saioa? Ba, lehenengo mesioten da, ni mesie iguli pitendo beste leku baten. Ah, bueno. Eta gero, Euskadi Gaztea. Aber, zagaio da hemen? Berriz agarriko du. Zetan gana, denbora guztian zetan gana. Ez que zetan gana da, pegadizua da. Pegadizua da. Oso pegadizua, además. Batxata bat bezala, ez da? Yo era ateo, pero ahora creo.
porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo. Bai. Hori ez da meseta jutekoa, ateo, mucha misa no. Mesio baino polita hau da. Baina mesiebe ondo hemonezkin nuen mesiebe ona da, Hori egia da. Ondo mandako mesak, Ona dira. Baina ateo kantuare oso Ona. Bi gauzako ateo, Bai. Zetan gana ire bialduko jo musutxo bat. Bai, Saiozu zerbait. Zetan gana musu handi bat, Musu handi bat. Hemen nengo gea, nabarni zen. Bajo del cielo, yo era ateo, pero ahora creo. Lez ikusten etxe hau zoragarria. Ze etxe dago, zuri alda? Nerea eta nere senarrana. Bai? Bai, txori solo. Txori solo? Etxea. Hemen txori asko dau. Txori asko zeolako? Bai, txori asko dauelako. Nire gizonarik semeari, txori. Txori? Horrek ez deki izenik, horre diez txori. Eta, bilo gaudela. Nola zautu zenun gizona? Oindala zemat urte? Ba, nik 70 bitut eta 14 urtekin. 14 urtekin? Bai. Ezagutu zenun? Bai, 14 urtekin. Hau da kuriosoa. A ber. Nire ama haurdun egon zan, eta egon zan nire neba gaztiena izeten. Eta ni amak etxesten karguen beste nebarre bana, da nik eskapau, eta bainora jun. A ber, La eskapista. Orduan, Eskapista, bai. zure ama juntzan aurdun, zure arreba aizta Neba gaztiena. eukitzen, eta ni junetzen abainora. abadinora beste nebadanak bakarrik utzita. Bakarrik utzita. Hau etxetan ezin, favorez. Amorra primera vista o nola izan zan hori? Ez, nik lehenengotan bentzeten hauen, hau ez da niretzako. Lehenengotan bentzeten hauen, hau ez da niretzako. Eta betxu zenbat urte. Eta zeatik pentsau zenun etzala zuretzako? Pues lehenengotan enotzan hartun patxadarik ero, ez da ipaseatik ezen zan. Ez zitzaizun gustau. Lehenengotan ez. Lehenengotan ez. Baina beak ze esaten du? Beak esaten du, berak unzala abainora beila erosten. Eta beintzi erosi bala. Beintzi esertzea zu? Ai, ama. Hori esaten zau berak. Ai, ama, beila erosten juen, de beintzi etopau. Eta beintzi etopau. Eta beak ze adintzakan, ezagutu zinatenean? Emeretzi betzadako, ibasela, emeretzi. Emeretzi urte. Bai. Da urte bete behaino harina, alde iban, Ameriketara. Eta gero por karta, Hombre, ze bat denbora intzunan? 4 urte tardi. 4 urte tardi, eta aguanta bentzenun, Bueno, haciendo trampas. Itxoi, nola haciendo trampas? Ze trampa? Ze trampa? Bueno, ba, urtetan lagunekaz, da holan. Lagunak azerten. Dibili, Baile eta batzuk. esetu beste batzuk. Betxo, bale. Gaur egun nola dituko jo, trampak. Eta trampak beak inaltzituna. Ez dakit. Hori ez dakizu. Hori ez dakizu. Ez dakit, hori asko. Zuk hemengoak kontauzen izkon? Ez nik. Ez kontau. Oso ondo. Ez. Dano barrura. Hombre. Eta gero eskondimo zinaten, pentsatzen? Bai, urrian etorri zan, eta febrerun eskondu ginen. Askar. Esan laikeuna da, etorri eta segituan konkistatu. Intzizula berriz. Intzintula. Eta guapua zan? Bai, guapua zan, bai. Argala altua, olako, esaten da, intxorrakin. Eta, guain guapua alda. Oineia. Izena nola du? Bitxor. Bitxor, alias txori solo. Txori. Txori solo no. Txori solo etxia. Piedad! Konfesioak egin dituzu gaur hemen, Bueno, herriko kirolariekin jarraituz, hemen dakau Piedad. Egunero 6 kilometro diteitu. Zetan gana eta Euskadi Gaztea entzunez. Oain ulertzen nik, hemengo gaztetasuna. Hemengo Nabarniz Gaztea zuek zeate. Piedad, Rosalina eta Sabina. Izketan geritzen da baita ere, esan zian Bitxor, ezagutu zula, eta Bitxor Ameriketan juntzala. Ezta? Eta beha hemen bere zaila uzan baino, estrategia diferentiak erabiliz. Trampa txikiak. Beak trampa ditzen jo.
dantzan, esateu lagunakin. Sabina, ez dakigu nola itezun dantza? Hola? Edo? Hola? Piedad, nola zan, hola? Edo hola? Bizetara. Hau ez da erresa, baina pitxo horremen alda. Bazpare tapauta zaude txapelakin da, Bai. Ai, bitxo hau sekretua zan, baina ja kaleretu deula, nik gaur nago konsejoak eman da eman. Beste konsejo bat eman goizut, bale? Oain etxea iritsitakoan, baldakizu zein berdezun. Zetan ganan kantua jarri. Tu me dejaste de querer cuando yo te escribía, cuando más te quería. Bueno, urte asko pasadia eta elkar asko mantiezeate, baina gaur ez dakit etxean tangan aukiko zuen. Muxo bat. Zer polita den Sabina eta Rosalinaren trantzean, zein polita den urten karga pesarekin arintzea, zein polita den dantzan hasita bikoteari eltzea, zein den polita piedaden gisa musika entzun ibiltzea, zein polita den zentanganaren doinuekin gozatzea, zein polita den gorputzelduak horren gazte sentitzea, zein polita den gorputzelduak horren gazte sentitzea. Eta Nabarnizen aurkitu dugu azken denboraldiko misteriorik handiena. Norentzako jarri dute hemengo semaforo hau? Handik datozenentzat, handi datozen txorientzat, hemen betik datozenentzat, Elizati datozen prozesioentzat, betik datozenentzat, auskalo, ni badazpada hemen txegelituko naiz berde jarri arte. Bueno, ni banoa, zati bestela ekipokoak nahi berde jarriko naute. Ojo al Cristo, ikusi hor bide. Hori. Apai. Bazen investigatzea. Zeidea, iberdolako postia arreglatzen egon, hau ikusi berra da. Jepa! Zer? Zelan? Eunon, baita zaurire? Bueno, ondo. Bai. Hor goien zen mauz? Ondo, biztak huie die. Ta zu hortxe eusten? Emiko, por si acaso. Sekurtasuna, badaz. Ante todo. Ta ze egiten izate, jakin bai diteke? Gauz entrenetan. Entrenetan? Nahi oso jetxi, ez? Zate goro, esfortzuakin pixkat. Bai. Hola, hobeto ezautzeko eta ikusteko, bai. Kontu zen? Sekurtasuna ikusten. Bueno, posten ezagutziaz. Bueno, ni Mikel zu? Apa, ni Alain. Alain. Apa, ni Unai. Unai, Alain eta Unai. Urtsaskotarako. Esan diazu entrenetan, eta hau, zer gertatzen da makina honekin? Bueno, jartzen gu, 25 itzen da jai bat hemen Ermitxan. 25 noiz? 25 Julio. Julio, Santiago nuen. Santiago nuen. Bai.
Eta haitxengo txapelketia urte askotan ingu, bueno, jarri postia. Bai. Eta ia norreldu lehenengo gora. Kukaina bezala, ez da, pizka bat. Kukaina, pero... Vertikalien. Bai, ez nu sekule ikusi, beti ikusin dit, kukaina olioa botata, hola, zea, ez da? Hemen gatxau. Ni hola, etorrita probatzea posible. Hombre. A ber, ba. Sartu egin bendik. Bai, eta arnesa jarriko dugu, hemen, ez da? Bueno, eta honekin seguru alda. Bai. Segurtasuna, bai, importantia segurtasuna. Bai. Bendik. Esku pasa. Hori da. Eta bendik beste eskua. Hola ze, bai. Zu nirantzeko taileko. Bai, hola ze. Alain bezala, ba, bueno, pixka bat hola. Hau da eusteko bakarrik, Zuk bakarrik, Haulo, ondo, zati parakaida zaila zango bai, pizkatu, holgurakin, ez da? Bueno, eta beraz, pulso, ojo alkriza ze, hemen jartzen du peligro no subir. Bueno, txistea. Hori, ez hartu kontuten. Eta, azten da, pulso, ez da horrela. Claro. Apurro txabonek, jasu zer egon zuen egin da. Bai, honekin. Hau da, postura hona. Eta esfortzu zer da, hankakin. Hankakin eta eskuekin, danak ibatea. Hola bat, hori, venga, padi. Jota, venga. Ugun pai. Izeko izauza, venga. Udak itxibalda da. Ez begitxu gora. Ez begitxu gora, zu segi. Segi, horik eta. Venga. Hori. Bai, izeko izauza. Irrizta bila dau, Lehenengo biderrizeteko ondo dago, eta posti dago. Bai. Gaitxi. Hori da, ondo da. Bai, barkatu mutilak, hemen xatzen ikusten iriz maleta hauek eta zer dakazu, biajen bate o... Ez, hau da, beste proba posiloa dizetan da, San Diego egunien, bai. Eta da maleta karrerie. Maleta karrerie? Bai. Honetan dauz, prenda batzuk. Bai. Eta itxen da errekorridu bat, puntaletik puntara, prenda jantzi, buelteu, beste prenda batzuk jantzi, eta lehenengo maleti eutxidekonak, irauzitzen dago. Hori da. Hau eguzu probau? Bueno, bai, hemen. Horretan egan ikustu tobeto. Bai. Hau jebizek. Venga, jakitxuko hortik. Primeran, txinga bezala hartu eta han erropa kanbiatu eta buelta, ezta? Bai. Da, bi prenda jantzi bider, buelta bako txie, etorri, eta holan hiru buelta inde. Vale. Bi prenda jantziz. Vale. Lehenengo etxeran, bidien marke bida. Bidien marke bida, londuko izut. Hora, botako. Ai, Dios, hau da, alimento para palomas. Hori. Hola, gara, txoriz beteko. Txoriz beteko, Londuko izut, nahi, esan. Hola, xe, venga. Bai, hori, bota arantza, venga. Bueno, zuzena egin, Vale. Oina, amendik erditxik beste bat. Hori. Beste San Mamesen, iriko hartu gotatzen. Amendik hasiko gara. Euken mongote hori, salidie. Salidie zure man, nahi? Aletak prest. Bai. Bat, bi, iru. Venga. Animo, pagadi. Bai, animo. Venga. Eta nori ikitzen dan. Venga, kremaiera, venga. Animo. Hori. Hau zanbego, hau zea. Venga. Soineko, ba. Bi prenda, ez da bakoizetik, vale. Bai. Prenda. Hemen nabarnizeko Andren bat ibil. Bai. Levante, sarratu inbida, Venga, alainik izin zira hasi, Beti ziten askinata. Hori. Apo pagadi. Venga, Osiliki? Beste bi, animo. Venga, alainion niorzaki hau dugu, Benetako cowboy ezera, Nik ikentzen malaki bide pitxe ez dakit, Animo. Venga, besta, hori. Txune? Venga, zuri txiko. Venga, ondo. Animo. Beste perdera, homizu, Hori. Apai, hori. Beste bi. Eta beste maletako falta jatzu, da gero fotofin izan, Ana maitzen da karrerie. Maleta sartu inbida, Baina reivindikazioa, sujeta dorik ez favore. Hori, venga, pagadi, venga, ani fotofiniz, Erdez, venga, animo. Apa, pagadi, aplauso. Arbiza. Hori. Eskerrik asko onai eta lain, Nabarnizko jaizetan segertatzenan esplikatzeagatik. Gauza bat argi gelditu zait. Jai haudetara oso ondo entrenatuta etorri behar dala, zeke Sabina eta Rosalina zuekin gimnasia egiten hasiko Ikusi dezue. Pagadi kukaina vertikala igotzen. Egia esan, nahiko larri bili naiz, erdibidean gelditu naiz, eta esan nahi de, Urdaibaiko biosferan espezie berri bat dagoela. Pagadi, Nabarnizko koala. Ziko niko izanako argoa jelduta.
Gero maleten asuntoa. Nei, atentzioa gehien eman didana izan da, nola markatu dugun zirkuitoa usoaren janarekin. Martxantan askotan egiten baduzu hori, txorizo loko eta Urdaibaiko txori guztiak horra jongo dira. Baina hola zailtzak, ni zintzilik galdetzen manaiz eta erropa guztiarekin, koalaz aparte txori maloa daukazue prezio berdinagatik. Jendeak hau ikusi eta esango du. Ze sentidu, ze zentzu daka maletekin erropa gaztea eta hori. Zentzu kristorena daka, haundia. Zergatik Loiuko aireportuan egunero berdina gertatzen delako. Jendea juten da maletekin, Iberiako bentanilara joaten da galdetzera zenbat kostatzen dan fakturatzea maleta bat, eta azten dira, horre, jarri barruko guztia, bestela arruinatu nengo gerata. Eta gero aduanan, Guardia Zibila galdetzen duenean, ¿tienen ustedes algo que declarar? Sí, que venimos de Navarniz. Norbait, zeo zerren zai, zerbait jaten. Goza. Kaixo? Bai, unon. Ze pasatzea, Nabarnizen? Danak zeo eskuan dezuela, ikuste zaituet? Kutsilue. Kutsilue? Zertako biltzezu? Bitxu, onotako, jateko, gehien ibiltzen dut, bi horran pastora elektrikue korrentie badeko doz jakitzeko. Joten da barilie, eta me joten da kablia. Kablia? Orduan ipiltzen dut bari eta kabli ikutu. Bai. Eta hor, tierra etxen dut. Tak. Bale, itxoin, nita etxian pixkat enteratzeko. Orduan, itezuna da, kutsiluakin, behorrak ezertetzeko dakazun... Jakitzeko korrentie badauen edo ez bada ailegetan korrentie, basatu jo, nunu zozer basatzen da, dau jauzitxe alambre bat, edo... Ez da ailegetan, orduan, erosoi ez, eta igual egoten da, sasi bat edo zozer jauzitxe, eta orduan hori sasi bet, tak, eba itxezu. Hola, zen izu? Hola? Bai. Aza! Karrian harin, hori... Etxe asko fiatzen, espada. Hemen egeitzen da itzen, baina zure izena bindik ez dakit, ni Miren Nogales. Ni Arkaitz Urza. Urza A. Bai, bi agaz, bukatzen da. Urzaga ez. Ez, Urza A. U-R-Z-A. A. Urza A. Bai. Ta esan ita, Urza A. Ditzeztien nien nunundi sozetako. Hau izena espliketie... Ez da, batzu ez da ulertzen. Takit, bi A, ipintzeko. 2 A, igual, Urza A. Ya está, hemen dik aurrera hola egitetzeko. Urza A. Politxo esatezu, Baietz, Urza A. Bai, hartu. Eske azkarrik astet, esan dizut. Ia, bi herri pinu izut, makili gaz da, ja. Ja lanea torri naiz, ja lanian jarri bernazo. Ja, que hemen zauzen, biorra egotez hemen, zeia kuna egiten azile, aldatu inbiotez, ametik erun biotez, ara nire txondora. Bale, orduan, inberdeuna da, hortik hartu, eta zure etxea eman? Bai, kliniz bat, baduzu, klinizik baduzu. Klinesa? Bai. Uste baietz, aiba, klinesa. Ez, uste gura, nahiot, plastikoa bakarrik. Plastikoa? Klinesa zutzago, bai, nik zorrotxu. Sartu honetanak, eta batu, eta gorde hor. Alde baten, eta bez alde ardizien, gorde plastikoa aparte. Itxema pixkat. Jode, gano, pakete oso zuen. Berri janakan da, Oin nik, gorde. Aiba, palo emugotzut. Bai, zuri manejetan, holan. Hola, eta zeu zebalima. Vale, ya está, haitxu hot. Lehen behibilitze zautantza. Betxu, hola. Zenbat behor daude? 5 behor, saldi bat, da mosaltxo bat. Ta nola torriko jaunea, zeni hor gora... Nola torriko dien? Ditxu, eta hautxe, ditxu. Hola? Batozte, hori da, trukoa, ber? Ui, azkarratozte hemen, Elastiko zarate intzuten adabe. Bai. Esto bato. Rementxe do, nik ez dakizu nola nahi zunin. Baina... Lengo dana batu bikoz. Bai, emaia zu plastikoa. Ez que hangoian batzu gau india, Torreko die. Haundila dia,
Taipa. Hau jaten nahi da. Taure bai. Zitxi jaten, eh? Bai, eta zein berde! Jendu, poltzia, hartu poltzia. Hartu poltzia. Euntzatxe, berua dakat. Hori ez. Ez, hau ezin da jan. Ikusi handezu ze truko. Jak? Honeko si... Oi. Zer? Nei. Hau ez jateko. Makiri manajetan dakizula esartuzu, baina ez tozu errespetori ipintzen, eh? Zein berde? Nerekin asarredo. Betxo, a ber, itxasu karisi batu. Torre nero ondola. Neure 7 urteko migi biltzen deuz, eh? Venga. Betxo. Ingo zeu txintxarrez, eh? Zuek txintxarrez zatezue, arrena. Bai, arrena. Tape ingo zeu. Zeba? Bau albora juten bada bestik segidutxetzi arrenari. Gordon honei tape ingo zeu. Baina tapeta gozo zerbi hau. Eta ze berde oin dori tapatzeko? Galtzerdila. Galtzerdila? Bai, soltau. Zendu galtzerdez eta ekarri. Nere galtzerdila jantzita akatena? Karo, hostia. Zer sartu gotzeu bestela ba? A ber, oain ez etorri, eh? Ez, betxu, untxeik hartu inda, eh? Aiba. Bateaz nahiku da, betxu. Tapauko zau hau. A ber. Oina ez dutzu bilurri bemongo igul. Bai, bildurra. Gehiago. Gehiago. Ez dakitelako nunda hon. Aiba, jantzi hau. Bota. Ia honek ikiat dute matzuz. Ez, hau neria da. Aiba, Pantxo. Txuk hartu eta hon geldi. A ber, tu. Aupa, Pantxo. Ei. Rei. Dos. Venga, Pantxo, guazen. Torri. Guazen, Pantxo. Rei. Dos. Junin zaizkigu. Eskapau india. Bat nere galtzetinak indao. Rena. Rei. Eske badi joazte. Venga, Torri. Guau. Bueno, jasoitugu danak, hori emateu, eta alde hartago berrian honeak aterri geha. Así que bain ez dakizango den. Igual arkaitze bronka botakoit. Izte matzezue, pentsetan eta mogiduten eta holago goza gitzen, ez ba, eske junin da. Junin da? Ez zio hor? Soltau indet, egia esan. Venga, guazen. Venga. Lasai. Rei. Guazen. Aruntza. Rei, ja. Vale. Vale. Eske... Izen egero motez, txaina probatia. Pantxok, ez du nahi nerekin edo. Laguntzaile txarra, eh? Bai, oso. Iztezu, eh? Arkaitz, barkau. Nik hauen? Ai, Pantxo, eh? Dos. Venga, ni hemen jarriko naiz. Rei, zu etorri hona, da ezitzi honeri urteten. Zaindu hor. Bai, eske, ez utzi urteten, dice. Ja, Rei. Zuk, zaindu honen. Ez itxia, hemen bera juten, eh? Bueno, favorez, ez ezan hori. Zur txatin panteo palu altzau eta listo. Hemen, palu agaz. Ai, ipurdi jaman dit. Autoridadia jarri dut, zugarria. Betxu, kaski pasaete, eh? Dominaute gozu, zer? Beitu, ze ondo? Rei! Segi. Zozu balizo baserrireko, eh? Gezurra da hori. Ez dut balio, zaldi jakin. Baina ez dakizu nola jasotzeten behan kakanik. Eta txixa. Urrena etorriko naiz. Ban, ikusten, nigul, eh? Ba, ikusten. Barrero ez totolako abenturea ikartu gozuaz, eh? Ostras. Bueno, aio, Arkaitz. Venga, hala. Aio. Hori da ridikulua, eh? Gaski pasan nun, benetan, eh? Baina, beha, Arkaitz, lasai zeon. Ikusi nunean, udaria jaten, bere naba jakin, etzekina da ze arratzalde tokatzen zitzaion erekin. Zalditak batea, nuku bestea. Arkaitzek, hasieratik esan zuen, etzala nitaz fiatzen. Sondo inda, Arkaitz. Sondo. Nire nitzan fiatzen. Hori bai. Gorden itun klinesak, primeran etorri zitzaizkiten, geroko malko eta izerdiak sekatzeko. Eta Arkaitz, danak ezagutuko zuen. Arkaitze daka abizena diferentia, arrarua. Arkaitz urza, biakin, garbi esateu, urza. Baga danak ni gaztau nitun. Zaldilla, laguntza!
baita ere gero beha gora etorri zala, gora etorri zan, eta kulpa guztiak, zaldiak aldeitian kulpa guztiak, nahi botatzen zizkian. Laguntzaile txarrazea, beldurra emateizu, nere 7 urteko umek hau iteue, dana txarra. Aizu, arka, urza. Ba, gauzat esango izut. Ni bueltak ematen eo naiz, eta beste 3 eragile topatu ditut. Bat, Julen da Pagadik erakutsitako espajuteko gogua zakela zaldiak. Bigarrena, igualzuk paso elektriko hori, txak, naba jakin diskuruan puzkau intzenula. Eta 3, nere galtzetina. Piedad, Sabina eta Rosalinakin hain beste kirolinda gero, Usai ederrakin egongo zelako. Nabarnizeko elizan oso metodo arraroa dakate txampona biltzeko. Sesto normala jarri beharrien, ara ikusi. Gora sana Epifania. Hombre, ojo al Kristor, persona bat. Gaina, hola urrutu ikusita Amerikara baten du. Iepe, egunon! Zer moz, zer lan? Ondo. Ni Mikel zu? Ni Santi. Santi, urteskotarako. Santi, urrutik ikusita mentxe Boise State, hemen Amerikakin erlazio dakazu, ez da? Bai, hame ondo gauz, 12 urtein bizi nintzenan. 12 urtein bizi zanean? Nun? Gaztean para guztia, emet. Emeten? Boise onduan. Boise onduan. Han jaio zinen edo? Ez, jaio hemen. Jaio hemen nintzen da haitxean egon zan lanian. Eta nolatan etorri zinen gero, buelta? Hamak torti guixoan, ez da, eskularri repertoko zin ama taitxe bizek. Diferentzia handia da, hemen nabar. Asko. Dana, tolo grande. Tolo grande, ez da. Razioak eta dana gaundik izaten. Dana. Eta hemen zibitzeza, kirolten nabai, Santi? Bai, hemen harriekin. Harri jasotzailea? Gizon probatan. Gizon probatan. Hoi gogorra da, harria tirak, ez da? Ikusi dezakegu, hemen zei Bai, zego probatu biko zut. Zuk esan dako, hemen maizu honarekin. Jo, toki edarra, kasu mentxe probal niretzeko, Adibidez, harri honek zenba pixatzen du? Honek 800 kilo. 800 kilo. Eta hau zut bakarrik mugitzen dezu? Bai, hau txapelketetan ibiltzen dana. Bai. Gero ondo gabizinin, abesti ibiltze hau, 1100 piko ego. 1100 piko? Bai. Ostia. Beraz, ondo prepatuta beharko da, ez da? Osasun ez da, tope. Da, kirola dana oso kompleto. Demonstrazio txiki bat ikuste badago edo? Bai. Teknika? Nago enbiot, bai, gero zogu, bai, azken. Ostia, hori responsabilidad handio da, Barna, hain imizu. Vale. Aldatzeko. Bai, primeran. Hementxe geritzen gara, Santiren harriekin ikusi. Hau 800 kilotako eta hau 300 bat izango ditunek. Prest, ez da? Bai, prest. Listo. Bueno, baina, ez dezu aldaketazko egin galtzak. Gain buketonak, eta azpiko zeak, honek sur, praga bitxotez, azpikik. Neoprenu jartzen dezu. Hemen fixu hartzeko. Oina honek egarriko gutar lotu, zakula onduko nuzu. Bai, onduko izut. Egarriko izaten da pixka eta harri jasotzaileena bezala, ez da? Bai. Zuke jarri esan. Luzatuko deu. Epa. Babesteko, hemetxe gerreko galtzen nahi da, Santi. Hola, ze. Urrengoa? Bai, manta txue dut. Adios, ojo al Cristo, bai. Manta da hemen. Hemetxe, bakau, Curro Jiménezen manta. Bai. Hemen lezio ondo jelek, Bai, ez da. Claro, inbeste esfortzukin. Ostia. Eta orain? Oin, gerrekua. Gerrekua, ostia, gerreko ondila, Postura hontan? Bai. Vale. Nire hemen ez dugunaz. Hola, ze. Bueno, gustutu. Bai, gustutu. Beleune gani. Apoia, piñau. Apoia. Tira. Hola, ze. Bat, manta eta guzti. Bai. Zutitu, bildurri bat. Bastante ondo, Santi. Seguro, gehala. Ederki. Bueno, Santi, urrungo pausua. A ber, katia eskutan dakazu, gantxo jarreta, tamen dakazu. Hau da, gero eskutin aprota poietako. Lehenengo, Hoi da pixka laguntzeko, ez da? Hau da, eskuta, aprota balantzia, aprota hartzeko da. Golpe ona, Hemen konzentrako, botileroen laguntzaz. Laguntza bezu, bueno, hau Beti boto.
Hau hartuko dut. Holaxe, jepa. Bai, zuzizit da, nire motivazio egizena. Zein? Alaba bihotez. Bai? Bai. Ota ziara eta besti honintza. Kamara mentxe dakazu, Bai, dedikatu. hola, ziara eta honintza. Oida. Beti zarte uztie. Aita, beti espentzoi ibazti, fanfarro izan zateztia. Bizan, tio, bizan motivazioa, bi alabak. Ebentxe, ziara eta honintza. Dios. Gogorra ba, Animo, Santi. Ze distantzi mutxio duen, Santi, garria. Garriekin, garriekin. Salto ganera. Gainen? Bai, jarri. Baixo? Zarri. Pixo, Bueno, Santi, primeran, Hase azaina indezun. Araba eta zuta zarra noia. Fenomeno. Bueno, hemen txe, Zortzirun kilo, hau mugitu gara alde, Santi. Nik area zingo da, zuetzako Bale, arre txikin goda, Bai. Honezen bat pisatzen du, Santi? Ba, honek kasi 100 kilo degoz. Iaia 100 kilo. Hostias. Baia. Bai, zuk esango jozu, Santi, profesional bezala. Hemen txe gantxu arke jarria daukau. Bai. Ikusia, gantxa handiko mutilea naizela. Santi. Atzamarrak. Bai, atzamarrako da. Hankak. Hankak, hola. Posturi hori. Postura hau da. Bai. Hola, mugitu behar da boinik? Gerriaz. Igual eurra usotu gozabe, honaz, atzezen dira, gerri atzez. Hola. Oso ondo. Bitxo. Hemon peluze, torri aurratxo hau. Holan, eta hemon peluzea aportet. Hankak, geldi. Holan. Hemon aportxo, torri. Holan. Bai, hola. Torri aurra. Bai, hola. Ba, tira. Geldi, tranqui. Torre. Ba, ez etxun. Ez. Bitxate, bai. Bat bakarrik utzi jozu, Santi, a ber. Oso ondo. Hori. Bueno, Santi, areaino? Bueno, hemen txe ustez, zati ni Santik ingatzen ez, eta metro batzuk alditzen zaizik gora indiz, eta Santi? Bai. Hori da, animo, venga. Amaiteakun, amaiketakoa. Venga, hori da. Hemon, hori oketa. Bueno, Santi. Hola zeran bat aste osoa, fenomeno, Santi. Harria mugitzeko behar da burua eta baita ere gerria da basea, Santi? Horregatik, nik harria mugitu ondoren, saio honi deituko diote gerri txiki harri handi. Hori da. Ikusi dezagun aurreneko gauza, Santi eta ni gerrikoa jartzen, zatik hau memorablea da. Ze esfortzu egin behar dan. Ez dakizuei, baina niri pelikula bat, filme bat etorri zei burura. Zein, hause. Aizeak eraman zuena, bai, eskarrik asko. Argi dago gauza bat. Aizeak eramango zuena da 800 kiloko harria. Eta hementxe deskubrimendu bat egin dugu. Estatu Batuek, Amerikako Estatu Batuek eta Nabarnizek erlazio handia dute. Tau serio da, ez da montaje bat. Nola izena du Estatu Batuetako Euskaldunen erakundeak. Ikusi dezagun. NABO, North American Basque Organization, NABO. Hementxe izten da zirkulua. Eskarrik asko, Santi. Got this in pocket, gunpowder, I'm gonna use it. Intention of feeling mental, gonna make you notice. Kaixo! Kaixo! Eguno, ontze, Zein zazua, edo? Ni miren, da zu? Ni Aritz. Aritz, motozerra horrekin ez dakit ni oso seguru sentitzen naizen? Urbildu laiketo? Bai, tranquil. Bai, bueno, Txia, Bai. Bueno, bi musu emango ez. Hori ba, bai. Bainatzen ba naizo. Segitzi hau. Hola, altua zea, Apurtxoa, bai. Tani txikila. Apurtxoa beste gue. Betxu, a ber, jarri, zuzen? Ia. Ia, ze? Tamaina, ondo kabitzea beha kamarano. Betxu, holako ba jartzia dakau. Bai. Kontu zer, isu deko. Pixua, hoxe ba, pixua. Hola, beto. Zer mane urtezo? 26, nekua.
Bai. 206. Bai. Neri esango izut. Bere sekretua da. Bat iruroi. Bat irurogei? Gitxi hau. Horrekin gatzen naiz. Vale, nahikoa. Guazen da, bat irurogei. Primeran. Ondo azigea. Ondo, Hori. ondo. Muy bien, Ondo aritz. ederto ba. Bueno, eta zertan nahi zinean? Egurre mozten, nahizu probola. Betxo. Que no se diga. Hori ba. Guazen horra. Nik hau ez ditin bizilan, Vale, tranquil. Vale. A ver, egon pizka. Kolpe honaz Egon pizka. Bai, hor kontuz, hausin goza digula. Kolpe honaz eskuaz, amendik. Eta bestia amendik. Ba honean hasi hau. Hore. Amuña media. Bai, ez da nahi natxea. Zaiteu, adrenalina. Baiz, ba. Bai, ez? Horutxe da, egurre moztuta, baserriko biarra egia. Bai, askotan nita dituzu? Bai, ba, neu hildenaz, hau mai lagundu eta zoze beti inbiarri zeten da, gero negun epeletan nauteko be, zutondu nintxa horre janda. Hori harra da, plan hori. Eta esaiazu, familitik zu bakarrik ital dituzu lanak. Gehixen bat bai. Gehixen bat bai. Bestiak... Ego zapatutan baskarize, da gero beharra moztuta egurrek zetu eta olako beharra, ba, gehixen bat, neu gero laguntza ez dira, batzutan, baina... Gutxitan. Esan baino gutxiotan. Esan egila. Baina bai. Esan familiko bai. Apur bat laguntasun gehitxu biko da, Hemen oso da larun batetan bazkaltzea etortzia, baina gero hemen hon berda. Gero astin ziar, ez da ipa. Eskole pixua daka. Bai, bastante handuzi da, bai. Bai, hau motozerra ona. Ona, do. Hauek nondik eraztu duzu? Nik gehixen bat internetik. Interneten nun? www.cosas de granja y baserris? O nola? Gaztin artien, famosuena bat. Zein? Ba, nik uste dut, Wallapop dala... Wallapopia nolako gauza daude? Edo zer, zen ezun guztia? Ui. A berri hon pixka. Wallapop nik nekin erropa erosteko bai. Erropia? Tresnak? De bai, edo zer. Ze jartzezu? Ba, segun, ze bioten. Zuke ze erropa biozunin, zoze biozunin, ze jartzezu. Praka bierbozu, prakak, zapatili bierbozu, zapatillak. Igual horra gazera. Edo ze, motosierra nahi bozu, motosierra pini eta agertzen dira. Zein nahi zuzen zarra, barrize eta antarik. Oria, vendo, compro... Lo que sea, oferta, demanda... Oferta, demanda y lo que venga. Nik uste zezertan laguntzia gehiago bakatela. Bai, hemen lana nahi beste. Familia laguntza ez dizuna, ni lagunduko izut. Hori ba. Ba, adibidez, igestik hortu dugu kasurik bari, dana beharra eta azetia. Da, igu labur bat hori lurre soltako miko da, do. Eta, tresneriko zuze berraldeu. Ba, bai. Internetik erosuneko beste herremintxa bat ez da, dozer? Wallapop. Bai, ja... Ni hemendik enaiz gaitxiko. Ni hemen osonduna. Betxo? Tamaina. Ez que zure tamainakoa da, hau. Claro, nik hau ez dakit nola moituko eten. Hau hartuta martxengo deu. Hola, zeak bezala, Blancanieves. Hori bat, saspi potxak. Eta ni potxak. Zu Blancanieves eta ni potxak. Venga ba. Segi aurretik. Ekin mikroago. Hau hain ze? Hau ze, apurtxu bate, arrotu biko da, ze igesti dut kasurik barik eta. Arrotu bat iazuzuk jakiteko nik nola itean. Ez da jakin biherrek, emon indiar guztiaz, da, listo. Eta jazta. Sartu eta altzau. A ver, ba. Armuzu gortxu, amigo, Armuzu gortxu. Bueno, zuze, ekarri zazu beste nahi laguntzeko, o ze? Ez da txur bat? Zuze merko zu? Bai, lagundu miko, ez da boto. Ginator, venga ba. Hau dana, Zai egon gaiz. Hobeto. Ze sistema da gordia? Arrapauko nago indik? Ze, Hementxe, apurua laguntzen, ez da, dozer? Laguntzen hau atxurra ez da? Hau, noiz inventau zen hon, oian zaude lo eta esatezu. Egon, eske bihar igual eskabadorak iningo eta hau. Claro. Bai, ba, holantxe. Hor sartzen da la ley del mínimo esfuerzo, da máximo rendimiento, ez da? Nogora aldanik itxik nantzau, da hortu pasau. La ley del mínimo esfuerzo y el máximo rendimiento. Ojo, esplikazioa. Zuk norna jumbiar bazu oinez juna kotxin jun, gauza bera da? Ez da berdina. Ba, hoxo, ba, hemen berdina. Hemen kotzin bera isertit antieukui, edo jarretxe musik entzuten hon. Zu listua zea, Ze, ba. Bai, zeuze bai. Venga, guazen barrura.
Ni ja atxurra ikusi lezten egin. Bueno, arrinka benbiko, ezta? Hau da, giltzea. Honekin arrankatzezu. Bai, kolpe gorra, hau modu ditzen da. A ber. Tio Ibo de feria. Baitu? Hau zuerik, Benetan, marabillautan hola, Aritz. Bai, Bueno, Aritz. Erdo, miren. Eskerrik asko. Bai, zeuri. Asko ikasiet zurekin. Bai, ezta. Eta badak izen deitu, eo zer gauza berdetela. Agur? Bai. Ai, Aritz! Bai, bueno. Cariño, txikitin! Bueno, Bizkaiko hirutorre altuenak dian boto, Bilboko Iberdrolako torria, eta Nabarnizeko Aritz. Bueno, gaur laugarrena ezautuko ezue. Egon bizkat. Ni! Sabina, Rosalina, honek bai mantzian leña hasieran. Eta gero, ikasi nun zurekin zer. Mínimo esfuerzo, máximo rendimiento. Julen bilotza, gauza bat esango izut. Lehen ikusita, zer lan dakazun. Nabarnizeko nabuekin. Utzi zazu atxurra eta hasi zaite eskabadorakin zure lanian. Eta ez du bakarrik. Seguru no, hau ikusita gero, Euskal Herri osoko atxurrak Walapopen salgai ongo jala. Gero beste deialdi bat imerret. Aritzek arazo bazakan, lan asko daka, hastian zehar, eta familiak ez omen dio laguntzen. Hemen aldo, Aritzen familia? Bat bai, favorez, lagundu jozue pixka gehiago, bazkaltzea bakarri jutia, ez du balio. Baina lasai Aritz, aurrekoan Walapopen ebilela, erropak beira, zuretzako gauzatxo bat bilatu nun. Bitu. Hemen txe, familia prest, baserriko lanetarako. Eta familiak ez baizu laguntzen, deitu nahi, eta etorriko naiz. Flowing token rhyme, suggesting rhythm that will not forsake till my tale is told and done. Saioaren joanean, zuekin harremanean, poz eta gozamenean. Agur Nabarnizta mila esker, denei osotasunean. Zuen beroa sentitu dugu, gehien behar gendunean. Gehien behar gendunean. Zar batek dio, herri txiki infernu handi. Hau infernua bada, biba infernua eta biba zuek! Hola, Nabarni!